bideo hau bukatu aurretik, modu laburrean ikusi ditugun kontzeptuak azalduko dizkizuet. Muntaia mutua eta soinudun muntaiaren arteko ezberdintasunak zertan diren agertuz hasiko naiz. Zinea mutua zen garaian, planoen ordenua soilik narrazioaren jarraipenaren eta ulergarritasunaren mende zegoen. Horrek planoen ordenua aldatzea albidetzen zuen, eta narrazio bera modu ezberdinetan kontatzea. Zinean, soinua sartzen hasi zirenean berriz kontrakoa gertatu zen, izan ere, soinu sinkronizatuek eta elkarrizketek ordenu bati jarraitzera behartzen dute. Irudiez ari ginenean, plano ez hitz egiten genuen. Sonu ez ari garela ere, plano ez mintza gaitezke. Urruti entzuten dugun soinu bat soinudun plano orokortzat ardezakegu. Aurre aurrean entzuten dugun soinu bat berriz soinudun lehen plano bat dela esan dezakegu. Ikus entzunezkoa osatzen duten soinuak hiru banda nagusitan biltzen dira. Horrela, banda bakoitza bere aldetik izango dugu, elkarrizketen eta esatariaren banda, giroen eta efektuen banda eta musikarena. Nahasketen horrian soinuen bandak dituen pista guztiak agertzen dira. Pista bakoitzean dagozkion soinu guztiak modu ordenatuan agertzen dira. Beraz, nahasketen horrian ikusentzunezkoaren soinu guztiak agertzen dira. Bandetako soinuak elkarrekin nahastu eta orekatu ondoren, ikusentzunezkoaren behin betiko soinuen banda lortuko dugu. Honen bestez bukatzen dugu bideoa eta baita seria ere. Beraz, aio esateko ordua iritsi da. Ongi izan eta ikusentzunezko ugari eta ederrak egin ditzazuela. Aio, aio.